Bihotza da gorputzaren motorra. Odola etenik gabe ponpatuz, engranajeak martxan mantentzen dituena. Gainerako organoen funtzionamendua ahalbidetzen duena. Bide luzea egin dezan, ongi zaindu beharreko pieza, ibilbidean matxurarik eduki ez dezan. Gaitz kardiobaskularrak ordea, nahi baino ugariagoak dira. Gaurkoan Teknopolisen, bihotza tailerera eramango dugu. Sarritan entzun dugu euskarazko bihotzitza organo horrek egiten dituen bi hotsetatik datorrela, baina egiari zor ez dakigu zein denaren benetako jatorri etimologikoa. Bihotzaren bi hotsek sistole eta diastole izena dute, eta horiek bai, badakigu nondik datozen. Greziera klasikoan, sistolek kontrakzio esan nahi du, bihotza uzkurtu egiten baita odola ponpatzeko. Diastolek berriz, dilatazio esan nahi du, bihotza zabaldu egiten baita odolez betetzeko. Bihotza lau zatitan banatzen da. Erditik moztuko bagenu, goialdean bi aurikula ikusiko genituzke, eta behaldean bi ventrikulo. Horien artean, balbulak ditugu, odola norabide egokian joan dadin. Eskuineko aurikulak eta ventrikuloak biriketara bidaltzen dute erabilitako odola, hau da, oksigeno gutxi edo batere ez duena. Biriketan CO2 bota eta oksigenoz beteko dira odoleko globulu gorriak, eta bihotzera itzuliko dira, oraingoan ezkerreko aurikula eta ventrikulora. Handik, aorta arteria hartuko dute, odolaren autopista, eta oksigenoa, zain edo errepide estuagoen bidez iritsiko da gorputzeko ehun guztietaraino. Izan ere, oksigenorik jasotzen ez duten zelulak hil egiten dira denbora gutxian. Garrantzitsua da beraz, bihotzak ondo funtzionatzea, taupada bakoitza osatzen duten bi hots horiek behar bezala entzutea. Gaixotasun kardiobaskularra dira gure artean heriotz gehien ekartzen dituzten gaixotasunak, ez? Eta horien artean, lehenik eta behin esango nuke bihotzeko infartua. Bihotzeko infartua da, bihotzeko gaixotasunik mortalitatea handiena ekartzen duen gaixotasuna, ez? Hortarako ekarri dizuet hemen bihotz bat, ez? Zuek ikusi ezazuten zer den bihotzeko infarto bat. Hemen ditugu irudikatuta bihotzeko arteria nagusienak, eta bat-batean bihotzeko arteria hauetako batean trombo baten ondorioz obstruitzen denean, bihotzeko irrigazioa, digamos, galdu egiten da, eta horren ondorioz, bihotzeko muskulu zati handi bat nekrosatu, hau da, hil egiten da. Sintoma nagusiena dudarik gabe bularreko mina izaten da. Bularreko mina hau min toraziko intentxo bat izaten da, normalean ondoez handiarekin etortzen dena, eta oso ohikoa izaten da, bai goiko ezkerreko gorputzadarra edo eskuineko gorputzadarretan ere pisutasuna edo sentitzea. Nik uste sintomaiek azaltzen direnean bate jakin behar dela hori bihotzeko infartuaren sintomak izan aldirala, eta momentuan kontsultatu beharko lukela bere medikoarekin edo urgentziekin edo ambulantziekin. Emakumea edo gizona izan, bihotzekoaren sintomak ez dira guztiz berdinak. Emakumeek min torazikoa izaten dute, baina sabelaldeko mina ere ohikoa izaten da. Bihotzekoarekin batera, gaixotasun kardiobaskular ohikoenen artean, bihotz gutxiegitasuna dago. Bihotzak odola behar bezala ponpatzen ez duenean ematen da. Ondorioz, odola ez da gorputzeko zelula guztietara behar bezala heltzen oksigenoz hornitzeko. Horrek besteak beste, arnaz estua eta oinak orkatilak edota hankak handitzea ekartzen du. Bestalde, bihotzeko gaitzen artean arritmiak ere aipatu behar dira. Bihotzaren maiztasuna behar baino geldoagoa denean, bradikardia esaten zaio, eta nekea izaten du sintoma nagusia. Bihotzak azkarregi ponpatzen duenean berriz, takikardia deritzo, eta jasaten dutenek batik bat palpitazioak sentitzen dituzte.
Aritmiak elektrokardiogramen bidez detektatzen dira, eta gehienak onberak dira, baina batzuetan ondorio larriak izan ditzakete, bapateko heriotza edo iktusa adibidez. Garuneko arterietan gertatzen denean obstrukzio bat, orduan iktus bat gertatzen da. Vale? Iktusaren kausa askotan bihotzean egoten da. Hau da, bihotzeko aritmia baten ondorioz, bihotzean barruan koagulo bat sortu liteke, eta koagulo horiek bihotzetik kanpora irteten bada, eta garuneko arterio batetara iristen bada, arterio hori obstruitu lezake, eta horrek iktus bat emango liguke. Kasu honetan, sintomak izango lirateke, bat batean, gorputz erdia ezin mugitu, bat batean hitz egiteko arazoak, bat batean bistaren galerak, edo horrek izango lirateke sintoma neurologiko nagusienak. Egia esan, nire bizitzan ez dut gaixotasun larririk izan. Baina pasaden gabonetan kirola egitean nekea sumatzen hasi nintzen. Y me cansaba, me ahogaba. Adelante, Jorge. Aurrera. Jorge, zer moduz? Kaixo, zer moduz? Zer moduz haude? Pues bien. Egia esan, orain dela 2 hilabete baino hobeto. Eso te iba a decir, 2 meses ya. Hori da, 2 hilabete igaro dira operaziotik. Nola daramazu? La vuelta a tu vida. Pues, hombre, poco a poco. Apurka banoa, hemendik ateratzean oraindik kortxean eraman, giharretako mina nuen. Orain min gutxiago dut. Lógicamente llevaba todavía el corsé, la faja. Jorge, a priori, cuando pensamos en... Jorge lehen begiratuan pertsona gazte bada, eta ez du arrisku kardiobaskularreko faktore adierazgarririk. Baina sintomek bihotz patologia bat izan zitekeela pentsarazi ziguten. Suponer que podía ser una patología cardíaca. Sintoma kardiakoak diagnostikatzea zaila da batzuetan. Bihotza ez dago sintomak izateko prestatuta. Hankako kolpe bat denok berdin sentitzen dugu, baina bihotza ezberdina da. Bihotzeko sintomarik inoiz izan ez duena, agian ez da konturatuko arretarako sintomak direla. Arterietan zenbait lesio nituela ikusi zuten, eta aurreko egunetan sufritzen ari nintzena bularreko angina zela. Angina de pecho es cuando... Bularreko angina bihotzetik eratorritako sintoma bada, zehazkiago bere arterietatik. Muskulura odol gutxiago iristen da eta kexatu egiten da. Orduan arteriak ikusi behar dira. Buxadura mailan neurtu, 150-koa, 80-koa edo 80-koa den eta arteria bakarrak ala gehiagok duten. Horretarako kateterismoa egin behar da. Hemen ekarri dizuet kateter bat. Kateterismo bat ebakuntza gelan egiten den teknika bada, prozedura bada. Pazientea edo gaixoa esna dagoen teknika bat, eta normalean eskumuturretik barrena, edo bestela izterretik, kateterra igotzen dugu bihotzeraino. Jabien bihotzean gaudela, identifikatzen dugu obstrukzioa dagoen puntu hori, eta kateter bitartez, trombo hori erauzi egiten dugu, edo koagulo hori atera egiten dugu. Prozedimentuan bertan, posible bada, esten bat implantatzen dugu. Esten hau, kateter bitartez bihotzeraino igo, eta obstrukzio hori zegoen puntuan, plegatuta, bilduta dagoen esten hori, implantatuko genuke, eta horrela lortzen dugu arteria zabalik egotea eta bihotzeko infartua tratatzea. En su caso, por el tipo de obstrucción, tenemos... Jorgeren buxadura ikusita, konpontzeko 2 modu genituen. Kateterismo baten bidez, arterian sartu, buxadura ireki eta esten bat jarri, o la opción 2, edo bigarren aukera, bypass kirurgia. Buxadura dagoenean utzita, zirujauak zubi txiki bat jartzen du, fluxua bide berri horretatik bideratzeko. Jorgerentzat, buxaduraren ezaugarriak ikusita, azken hori zen konponbiderik onena. Jorgerena ez da bihotzeko gaitzak sufritu ohi dituztenen ohiko profila. Tabakoa, dieta ez osasungarria, hipertentsioa, kolesterola edota diabetesa dira besteak beste gaixotasun kardiobaskularren arrisku faktore nagusiak. Eta adinak eta sexuak ere badute zerikusirik. Gizonezkoak izateak arrisku faktore handiago du, batez ere lehenengo 60-70 urte bitartean. 60 urtetik aurrera, emakumeak ere gaixotasun kardiobaskularrak izateko probabilitate handiagoa du. Nolabait ere, 55-60 urte arte, babestuagoak daude hormonaren kontu gaitik eta menopausia arte, eta horren
hildotik, 60 urtetik aurrera, hasten dira gaixotasun kardiobaskular hauek frekuenteagoak izaten emakumeetan. Eta azkenik baditugu moldatu ezin ditugun arrisku faktore batzuk, genetika izan liteke, hau da, dauzkagun aurrekariak, gure familian eta horiek ere garrantzia handia dute gaixotasun kardiobaskularretan, eta bestetik adina. Bueno, Jorge, cuando quieras, pase por aquí. Jorge, nahi duzunean, etza noatilan eta burua goikaldean jarri. Te tumbas, perfecto. El ecocardiograma es una prueba básica. Elektrokardiograma oinarrezko proba bat da. Ez da bularreko infartua edo angina duen jendearentzat soilik. Proba honetan kardiopatia estruktural gehienak diagnostikatzen ditugu. Hau da, muskuluari, muskuluaren indarrari eta bihotz barrunben tamainari dagozkionak besteak beste. El gel está un poco fresquito. Gela apur bat hotza dago. No molestarte, ¿de acuerdo? En el ecocardio. Ekokardioan alde batetik muskuluak uzkurtzeko duen gaitasuna aztertzen ari naiz. Zure egoeran, Jorge, oso garrantzitsua da. Bihotzaren zonalde batek besteak baino indar txikiagoa egiten duen ikusteko. Una arteria deja de funcionar o que un bypass está funcionando peor. Es una prueba... Ultrasoinuen proba simple bada. Trombo bat ikusteko edo haurdunaldiaren jarraipena egiteko erabiltzen den horien antzekoa. Con los colores sabemos... Kolorei esker, odolaren norabidea ezagutzen dugu. Proba honetan, beltza ikusten da. Esta tubería que aparece aquí es la... Hemen ikusten den odi hau toraxean bihotzaren atzetik pasatzen den aorta arteria da. Eta zure kasuan, bihotzaren segmentu batek zein besteak uzkurdura indarbera izatea xola zaigu. Acercarse una pared a la otra. Gaixotasun kardiobaskularrak detektatzeko zein tratatzeko, teknologiak eta teknikak garrantzitsuak dira. Medikazioa eraginkorra ez den kasuetan ezinbestekoak. Dagoeneko ikusi dugu kateterismoa zer den eta bypassek zer nolako garrantzia duten. Beste hauek bihotzeko balbula protesikoak dira eta bizitza asko salbatzen dituzte. Kardiologian iraultza handia suposatu du, zeren bihotzeko balbula baten gaixotasuna bat daukagunean, lehen geneukan aukera bakarra kirurgia zen. Bihotza gelditu eta operazio bitartez balbula horiek aldatu. Gaur egun, lehen aipatu dizuan kateterismo bitartez, posible da balbula hauek, erabat bilduta kateterismoan dijoaz, eta zuzenean bihotzeko balbula gaixoa dagoen tokian, bertan zabaldu eta balbula bertan implantatzea. Honek ekarri duna da, lehen gaixo asko operatu ezin ziranak, gaur egun kateterismo bitartez, balbula berriak ipini dizkiogu beraien bihotzetan. Eta hemen ikuste ditugun gai hauek markapasoak eta desfibriladoreak dira. Markapasoak erabiltzen ditugu, lehen aipatu ditugun bradikardiak tratatzeko. Markapaso hau ebakuntza txiki baten bitartez, hemen bularrazpian jartzen dugu, eta kable honen bitartez bihotzeaino iristen dira. Bihotz maiztasuna behar baino bajuagoa denean, markapaso honek antzematen du hori eta estimulatzen dugu bihotza guk jartzen dugun bihotz maiztasunean. Hemen daukagun hurrengo gailu hau ere markapasoa da. Markapaso berriago bat, kateterismo bitartez hemen dituen hankatxo hauek bihotzean anklatze ditugu eta ikusten dezutenez kable beharrik gabe estimulatzen dugu gure bihotza. Horiek bradikardiak tratatzeko. Takikardiak ere baditugu, ez? Eta horiek tratatzeko desfibriladoreak oso gailu eraginkorrak dira. Hau ere azalazpian jongo ziteken eta kableen bitartez bihotzeaino iritsi. Honek egiten duna da, gaixoak arritmia ventrikular edo fibrilazio ventrikular eta bat-bateko heriotz bat baldin baduka, antzeman eta bihotza estimulatu, deskargatu eta bat-bateko heriotz hori prebenituko luke. Zumaiako Erronka Kirol Medikuntza Zentroan topatu dugu Aritz Esnal. Besteak beste esfortzu probak egiten dizkie haien errendimendua hobetu nahi duten kirolariei. Bihotzaren taupadak grafiko hauetan ikustera ohituta dago beraz. Aritz larrialdietako medikua ere bada Donostia ospitalean eta medikuntza prebentiboa eta osasun publikoa irakasten ditu Euskal Herriko Unibertsitatean. Zenbat azkartuko ote zaio bihotza gure atariko proban. Nork egin beharko luke esfortzu proba bat kirola egiten hasi aurretik?
Orokorrean ez dago ebidentzia zientifikorik mundu guztiak egin beharko lukenik, baina ezertan hasi aurretik komenigarria da, dena ondo dagoela izatea, orduan orokorrean bere gorputza estutu nahi dunak edo osasun bila ez ezik estutu eta errendimentu baten bila dabilen orori egitea gomendagarria da. Muskulu bat denean bihotza entrenatu egin daiteke? Zalantzari gabe. Pesak egiten ditu mate kolako besoa daukan bezala, kirola asko egiten dunak bihotza ere handia dauka, eta besteak beste frekuentzia kardiakoa bajo eukitzeaz gain, beste aldaera batzuk daude, eta horiek nabarmena aldatzen dira kirola asko eginda. Ekokardiograma batean ikus daiteke zenbat aldiz hautsi dizuten bihotza? Horri psikoanalisten lana izango litzake gehiago. Ekokardiograman zikatrizak ikusten dira, baina infartoak eta izan dituzten zikatrizak, baina sentimentu aldetik egindako zikatrizak horiek uste buruan gehiago daudela bihotzean baino. Bihotzeko aldizkaririk baduzu itxaron gelan? Egia esango dizut. Bakit mendiko pare bat daudela, baina bihotzekoak esango nuke ez ez. Larrialdietako medikuntzak espezialitate bat izan beharko luke? Zalantzari gabe. Europan herrialdea oso gutxi gera espezialitate hori ez daukatenak, eta ez dauka zerikusirik larrialdietako espezialitateak beste guztiekin, orduan ez dauka zalantzarik hori izan beharko lukela, eta hortan ari gara borrukan. Zein izan da hartatu behar izan duzun larrialdirik bitxiena? Horrek Teknopoliseko 4 kapitulu dako emango dituzke zalantzari gabe. Danetik dago, behin goatzen naiz euria egiten zuen egun batean eskaretu hori zela, barizak zituela ikaragarri eta bi hankak urdina zeuzkala. Eta eurizaparratik galtzabakero batzuk destenitu zaizkion eta tratamentu izan zen, behatzak enola egin eta koloreak entzea eta lotxatuta joan zen, desean hala ere, barize batzuk inoiz ez larrialdi bat izango. Zer sentitzen da geldituta dagoen bihotz bat berriro taupaka ikustean? Takikardia, gure takikardia. Bihotz bat gelditzen denean eta zure eskutan egon ondoren martxan jartzen duzu momentu hortan, benetan bizitza salbatu dezula ikusten duzu, eta orduan adrenalinak ematen dizun gorakada horrek benetako takikarria ematen du, eta handik pare bat orrutara kriston bajoia, ultramarati bat egin ondorengo izaten dizun patxalaldi horren antzekoa. Zer adinekin ikasi beharko genuke bihotz biriken erreanimazioa egiten? Hori askotan esaten dugu, derrigozko hezkuntzatik ateratzen geranean, nik uste 15-16 urteekin nahiko amuelatuta daukagula burua eta programa formatibo baten barruan derrigorrezkotzat emango nuke, batetik gai geralako laguntza eskatzeko, lehenengo urratsa, eta bestetik arazoa detektatu, laguntza eskatu eta reanimazioan hasteko. Bizitza salbatzea gure esku dago. Egia ala gezurra, eliteko kirolariei bihotza handitzen zaie. Egia. Ardoa edatea ona da bihotzarentzat. Gezurra. Bihotzeko bat izan dezakezu eta konturatu ez. Zoritxarrez, gertatu daiteke. Eta amaitzeko nola esaten da tungsteno ala wolfram. Galdera ozetorrela banekin, etxean daukat kimikari bat berari galdetu berko nioke. Zorionak Katariko proba gainditu duzu. Eskerrik asko. Etorkizunean, teknika guztia doko oraindik ere gehiago garatuko dira, eta etorkizuna izan liteke batetik bihotz artifizialak, nola baiteko gailu batzuk odola bihotzaren funtzioa egiten dutenak, bestalde transplantea, orain da gutxi entzun izan da animalien transplantea bihotzak, gure giza bihotzak transplantatzeko, hori oraindik zoritxarrez ez da errealitate bat, baina etorkizunean aukera ikusten diot, eta azkenik terapia genikoan, nola baitero bihotzean sortzen diren gaiztasun genetikoak, nola baiteko alterazio genetikoiek aldatuaz edo nola baiti isilduaz posible izango da bihotzeko gaiztasun genetikoak tratatzea. Medikuntzaren arlo askotatik ari dira ekarpenak egiten bihotzaren etorkizuneko tratamenduetarako. Horietako bat medikuntza birsortzailea da. Dagoeneko emaitza onak izan ditu azalarekin eta giza gorputzeko beste 100 batzuekin, eta orain ikerketa bihotzera bideratu dute. Medikuntza birsortzaileak azkenian egiten duena da funtzionalitatea berrartu. Bihotzekoa jasan duen gaixoek zati bat edo bihotzaren parte bat hilda gelditzen da, eta orduan ezin du taupada egin. Orduan, medikuntza honekin lortu nahi dena da bere funtzionalitatea berrartu.
Bihotzeko ehun artifizialak eta gailu bereziak sortzea eta horiek gaixoen bihotzean txertatzea da Europako eta estatu mailako zenbait proiekturen helburua. Lehartiker proiektu horietan buru belarri dabil. Markinan dagoen ikerketa zentroa polimeroetan da aditua eta osasunaren arlora bideratutako ikerketa lerroak ditu. Besteak beste gailu mikrofluidikoak garatzen ditu, diagnostiko azkarrerako balio duten gailuak. Ehun ingeniaritza ere lantzen dute. Hemen garatzen ditugu bai biopolimeroak, biodegradagarria dien biopolimeroak, eta baita ere hidrogelak. Eta bi hauekin inprimitu egiten ditugu eskafolak, eta eskafolak dira euskarri batzuk non gero zelula jarriko ditugun, eta horrekin lortu nahi duguna da ehunak sortzea laborategian. Horixe da hitzbitan Cardioprint proiektuak lortu nahi duena, bihotz egun artifizial bat sortzea. Horretarako, 3Dko bioinprimagailu hibrido bat garatu nahi dute. Orduan, bioimpresora hortan alde batetik inprimituko dugu eskafolan zati rigido bat, nolako zerbait izango dela. Eta gero, bioimpresora horrek baita ere albideratuko dugu hidrogelak inprimitza. Orduan, hidrogelak dira ikuste dituzuen bezala, ez? Gel forma dakaen sustantzia hauek. Eta hemen gero nahastuko dira zelulak. Zelulak hemen barruan jungo dira. Eta behin barruan daudela, gai izango ga bioimpresora hortan, gero zati rigidoren gainean edo inprimitzeko. Proiektu horretan Lehartiker garatzen ari dena hidrogela da. Bihotzeko zelula amak eramango ditu barruan, eta horrela bihotzean hilda dagoen ehunaren gainean itxasten denean, zelula amek ehuna birsortzen lagunduko dute. Hidrogelak biskositate maila jakina izan behar du. Biskosia horiek neurtzeko erabiltzen dugu makina hau, erremetroak deitze zaio. Eta orduan makina hauetan, hori ez, gaigea jakiteko hidrogelak biskosago dan edo biskosiade txikillo dakan. Azkenian oso fluidua baldima da, imprimitzezunean danak olaingo. Eta oso biskosoa baldima da, ez gaga izango imprimitzeko. Hor geldituko da jeringian barruan. Biskositate maila egokia lortuta, hidrogela prest dago gela garbian dagoen bioinprimagailuan probak egiteko eta nahi den eskafol edo pieza zehatza inprimatzeko. Orden, hemen ikusten dugune software honetan, guk ja esan dutzugu ze geometria tipologia nahi dugun, kargetan dugu bioimpresoran. Baina lortu duguz guk diseinatutako geometrian konstruktuek. Orduen, aztertzeko ia benetan diseinu dugune eta inprimitu dugune ondo dauzen, horrengo pasu da lupara jun eta bertan aztertzie, inprimitu duguzen filamentuen zabalerak eta geometriak ondo dauzen. Bihotza etengabe ari da taupaka, eta hortaz bihotzeunak propietate mekaniko bereziak ditu. Ehun artifizialak ere propietate horiek izan ditzan lanean ari dira Lehartikerren. Azkenean zu sortzen duzun ehuna laborategian izan behar ditu bihotzaren propietate mekaniko antzekoak. Orduan, lortu behar duzu material bat, non propietateak diran bihotzeko berdinak edo antzekoak. Bioinprimagailuan egindako pieza, 37 gradura dagoen likido fisiologiko batean jartzen dute, gorputz barruko antzeko kondizioak izan ditzan. Pieza artifiziala bihotzaren propietateak izateko entrenatu nahi da. Hemen ezkerretan ikusten den irudian, ikustia daka nola da moitzen gure hidrogela edo gure eskafola, eta hemen eskubitako irudian ikustia daka ziklo bakoitzan datuak. Ze indarra idan jasoten ziklo bakoitziana esate batako. Lehartikerrek Cardioprint proiektuari oso lotuta dagoen Brave proiektuan ere parte hartzen du. Txerriaren bihotza ikertzen duen nazioarteko proiektu bat da. Giza bihotzaren oso antzekoa denez, txerriaren bihotzaren portaera mekanikoa eta elektronikoa simulatzea da asmoa.
Gero, ehun artifizial alik eta antzekoena garatzeko. Beste proiektu batzuk ere badituzte. Kardiopatxeen kasuan erabiliko dugu partxe natural bat, kolagenozko partxe bat, non bioreaktorean zelularitzatu egingo dugun, eta gero bihotzaren gainean jarri baita ere. Bueno, hemen eskuartien dekogune eta kardiopatzen erabiliko da kolagenozko partxie, baina kasu honetan dau esterilizau barik eta gu normalien hau manipuletan dugu esterilizaute. Orden, prozesu hau eiteko, sartu bier gara atxindekogun sala garbire, nun da ingurune kontrolau bat dekogun, temperatura, humedadie, presinue, eta orden hor barruen garantizetan dugu manipuletan gabizen edozein material esterilizaute dauela. Lehartik errek partxean joango diren zelulak kondizio egokian mantentzeko eta haiek garraiatzeko bioerreaktorea garatuko du. Bueno, hemen dekogu ez landa kolagenozko partxie, eta hemen egongo ziren zelulak itxatxite, orduen, zelula honek ondino hobeto itxasteko eta askuntza bat emoteko, kolokako genuen bioreaktore honetan. Kasu honetan, bioreaktor honek dekoz 3 puerto ezberdin, 2 puerto honetatik egingo dugune da kultibo ingurunea sartu eta atara bai, zelulak elikatzeko. Eta esan da portu honen bitartez, hemen dekogu filtro bat, albideratzen dagoena gazen elkartrukia. Partxea bihotzean kokatzeko moduaren bila ere ari dira. Partxe berezi hori bihotzeraino garraiatzeko, 3D gailu biribilkatu bat diseinatzen ari dira Lehartik erren. Xedea da gaixoarentzat arrisku txikiko ebakuntza bat bilatzea. Proiektu horiek guztiak aurrera pausoak dira bihotzeko gaitzen sendabideen ikerketan, baina denbora beharko da benetako irtenbideak ikusterako. Dena dela norbanakoaren esku ere badago bihotzeko gaitzak saiesten alegintzea. Gakoa prebentzioa da, eta hori goi mailako kirolariek aski ongi dakite. Sara Gilda, superamara beraberako jokalaria. Poliklinika Gipuzkoara hurbildu da bere egoera fisikoaren azterketa egitera. Esfortzu probarekin hasi aurretik tentsioa hartuko dizugu. Ea zenbat duzun, ez baita arraroa gazten artean hipertentsioa izatea, eta kirolarietan funtsezkoa da hori jakitea. Orain esfortzu proba egiten hasi da. En los deportistas es fundamental porque tenemos que... Kirolarientzat funtsezkoa da. Bihotza nola egoten den simulatzen dugu entrenamendu batean edo intentsitate handiko partidu batean. Bihotzak nola funtzionatzen dion ikusi behar dugu. Ohiko bizitza egiten duen pertsona batek baino gehiago estutzen duelako. Una vida habitual, pues que se puede exponer el día a día. Personalmente a mí me da mucha tranquilidad. Niri lasaitasun handia ematen dit. Nahiko neketsua izan arren beharrezkoa da gure gorputza muturreraino eramaten dugulako. Y es lo necesario. Kirolarientzat ez ezik, guztiontzat orokorrean garrantzitsua da gorputza eta bereziki bihotza zein egoeratan dagoen jakitea. Sí que es importante, pues bueno, en un momento dado... Garrantzitsua da azterketa bat egitea, batez ere sintoma kardiobaskularrak agertzen badira. Miaketa bat egin behar da, pazientea ezagutu, eta oinarrizkoa da elektrokardiograma. Elektrokardiograma fundamental. Elektrokardiograma podemos ver... Haren bitartez erraz atzematen ditugu zenbait kardiopatia, batzuk bat-bateko heriotzarekin lotuta daudenak. Es inocua, no hacemos ningún daño. En Printzipioz elektroa normala da. Bihotz maiztasuna ohikoa da, kontutan izan da bradikardia izateko joera duzuela kirolariek. Arna salakuntza txiki batzuekin ohikoa. Baina garrantzitsuena bizi ohiturak pixka bat aldatzea da. Izan ere, bihotz patologia batzuek oinarri genetikoa dute, baina bestetik gure ohiturek ere eragin handia dute. Gaixotasun guztia hauek tratatu baino asko zobe prebenitu, ez? Eta hortan nik uste dut gauza asko daukagula oraindik egiteko. Nik uste oso garrantzitsua dela gure aurrei txiki-txikitatik, ikastoletatik bizitza estilo osasuntsuak erakustea, kirolaren garrantzia, elikaduraren garrantzia, elikadura osasuntsu bat egin dezaten, zeren gaixotasun guzti hauek prebenitu litezke, ariketa fisiko eta dieta orekatu batekin. Motorra egunero zaintzea,
erregai egokiarekin hornitzea, eta argi gorriak piztu aurretik lehenengo krakada susmagarriak entzun orduko tailerrera joatea. Horiek dira beraz gure bihotzak kilometro asko egiteko gakoak.